Zer dira kulturartekotasun familiak? Kultura ezberdinetako, norbanako zein familien beharrei erantzuteko sareak dira. Komunitate beharrei komunitatetik erantzuteko. Adibidez, eskolako bilerak ulertzeko hizkuntza laguntzailea behar dut. Edo, ospitalera joateko kotxez laguntza beharko nuke umea jasotzera iritzi ahal izateko. Edo, euskaraz eskolako lanetan laguntzeko norbaiten bila nabil. Nola hartu parte? Laguntza behar badut, zer egin? Laguntza behar baduzu, 688-62-599-00 zenbakira deitu edo mezua bidali. Zure datuak modu pribatuan jaso eta datu base batean sartuko ditugu. Jatorria, hizkuntza edo garraioan laguntzeko gaitasun. Eta lagundu nahi badut, 688-62-599-00 telefono zenbakiaren bidez, Borbor elkartetik zurekin harremanetan jarriko gara. Laguntza jaso edo eman nahi baduzu. Beharra dagoenean, mezu bat jasoko duzu eta laguntzeko prest bazaude pertsona horrekin jarriko zaitugu kontaktuan. Zuen artean moldatzeko. Kulturartekotasun familiak ekimenaren parte izan nahi? Bidali guzu mezua.